Ameriketako estatu batuen sustraietara egingo dugu bidaia gaurkoan, Indiana estatuko Evansville hirira, zeatik, hantxe dakulako gure zain, Ane Madina Oñatiarra. Zango neben Japon, teknologia aldetik oso garatuta dauz, jana asko guztain xat, eta horko tradizioak bastante kuriosoa bentzain xat. Europan geldituko nintzen, ze Europako kulturia nik uste dut beste askokin konparatu gonena gala, orduan. Londres, ero olako hirin bat aukeratuko nuen. Arabez, berbaikia guztien dut dala, baikia idaztia, eta entzat oso interesantia dela. Txinua o Rusia, ekipon dakote ruso bat, eta berbaikin dagoenean ezin xako ez ulertu. Erre marka hori bentzat jota zaila dela, así que horrei bisak txinua o ruso. Neiko agotz pasaen dut hemen, así que zago neben berua. Kaixo, Ane, zer moduz? Kaixo, ondo. Zela iratzarri da Evansville irisa, gaurkoan? Nahiko euritxo. Gaur lurra dagoen untziota, así que, eguna zela baten dan. Zelakoa da, bizimodua, hiri hortan? Nahiko hiri lasaixa da, ez da, gaina rutina baten barruan bizien ez orduan, nahiko lasai. Rutinia aipatu duzu, zein jaba zure rutinia hor? Normalian, egun bat izaten da jaiki, entrenora fan goizean goiz, bosta ardixak zirak aldera. Gero entrenotik bueltau, armosau, nira fan. Gero berriz entrenora, gero beste klasen batero alimako klasera, eta bestera etxeko lanakin ikasi, eta horrengo gunean igual. Denbora libre asko barik? Ez, bapes, gutxi, oso gutxi. Baina, bueno, beti zioz egitea beti diroaten dutzu disiplina eta planifikazio bat egitera, así que ondo. Eta asteburuak adibidez? Asteburuak normalian zapatutan beti entreno, eta bestela konpetiu, eta bestela ez gu konpetien ez ebe, domeka beti erabiltzen du, eta zapatu arratzaldiak eta lagunakin egoteko, Hane, eta Evansville bizizadela esan dugu, Amerikatako estatu batuetan dau, gutxi gara bera kokatu, nun dago edo zer dako gertu? Indiana estatua mapan kokaketan dau nahiko erdialdian, joten dago ekialderuntz, baina Amerika erdi izan bizi naiz. Indiana estatutik, Ane, zer nabarmenduko zeke? Nahiko, nabarmenduko neben cowboy kulturia asko, ze... Bai da, egisa da, esagonen Indiana estatua dela oso amerikanoa. Beste estatuekin konparauta. Cowboy botak, cowboy gorba, txapela, eta olako janskerak eta asko ikusten dira. Musika, country, olako detaileak ez dakitzu esan duzula, bakarrik hemen pasaen da. Bai ez dakauko neben, lehenauko tradizio hori mantenitzen dela Indiana estatuan. Eta nekazaritzako okerrez bano pixu ondixa dako, lurralde hortan? Bai, nekazaritza eta hartua bastante pixu dako, azkenean lurrak emuten dagoelako funtzinua horreiri, horregatik mazkena da. Baina bai, egisa da bastante pixuako nekazaritza eta batez be hartua. Zure esperientzian zentrautan, 18 urtekin, batxiergo ikasketak bukatu eta harako bidea hartu zeben, ezta? Zeatik? Bihar neukal aldaketa bat ikeko eta baita azkenean nera metza beti izan da igeriketakin jarraiketia, ez? Enoen ikusten igeriketa bariko bizitza bat, orduan. Hemen nik banekixen Euskal Herrian geraketan banitzen ene belaukik aukera hori. Igarikeko nivel altu baten eta ikasteko aldi berian, orduan. Kontaktuan jarri nostan, entrenadore bate kontaktuan, kontaktu hartu nostan, hasi izan idazten informazioa muguten eta bar, eta esanen zadik ez. Nik uroten pi gauza inek hemen, hasi que salto ninen emunean eta baina arte. Zenba denpora zaiaz, gutxi gara bera, edo ja honezkero egon kortuta hor? Bai, janoia 2 urte eta faltexat beste 2 urte. 4 urte karreria, 4 urte dira, eta gero ikusiko ber. Igeriketa eta ikasketak, ez da lehen hasieran aipatu duzu, horre bisak uztartzen dituzu? Bai, hemen ikasketa jamut esaten pixu berdina, igual gutxitxu hau igeriketa beharko. Osea, bisak dira hemen
nire inbioten lana gutxi gora bera. Esan duzu Euskal Herrian ez zela hortelako aukerarik edukiko, izan be, Ameriketako estatu batuetan igeriketak dakon pisua importantia da, ezta? Horre, referente handixak hon izan dira, historian zehar, eta horrek be, munduzu aukeria hortelako bai, horregatik. Bai, egisa da, estatu batuak beti kirol aldetiko oingoz behintzet onenak izan diala. Eta nik uste hori dela, azkenian, neskamutiko asko unibertsitatera faten dianean Euskal Herrian, Europan batez be, ez daue ezin ja konpagina kirolakin orduan. Hemen bai emuten dut aukera hori, konpaginaikeko kirola eta ikasketak orduan. Bai dau, ez ba, kultura hori ez kirolari indar gehiago emuteko gehiago bultzaketako eta orduan. Horren kontsekuentzia da azkenean, adibidez, olimpiatan ikusten duen erantzunak o emaitzak. Eta zure egunerokoa adibidez hor, oinatin zauzenean konparauta, diferenti izango da. Batez be kultura aldetik zen, azkenean kultura asko gauz. Jente asko dago datorrena Rusiatik, Ukrainiatik, Egiptotik. Kultura aldetik oso aberasgarria da. Nik ikasiot bizimodu asko izango nena, zer ezberdina ez, neriakin konparauta. Azkenean horrek aberastu egiten zau pertsona mora. Unibertsitatean zentrauta, zertan ze ikasketa egiten zabitz, konta eguzu apur bat? Nau marketing eta management doble gradua ikasten. Eta, bueno, justo oso pozik nau ikasten abienak ekin. Oso gustora nau. Eta unibertsitateari hau pixonez, kristona da, osea, da herri txiki bat izango alitz mura. Eta, bueno, dauz, hiru-lau edifizio dianak etxiak. Eta gero dauz, 8-7 edifizio ja izango zianak klasia. Eta, ez zer gexorik ez, kafetixia, da herri bat izango zamura. Orduan, unibertsitateak dauz egokituta, etxe bizitza partikularekin edo taldeka, edo zela daude hori? Bizizeke bakarri, bizizeke binaka, bizizeke taldeka, zuta beste irukin gehixenez. Baina, hori zuk eragiten duzu. Azkenean zu pentsa bezu, erdixo baino gehiago internazionala garela, orduan. Azkenean ezin inozu ez jarri etxe bizitzak unibertsitatean bertan. Eta izango esamura zentro de alto rendimientoak. Niako temen piztinia, gimnasioa, basketeko kantxak, voleiboleko kantxak. Gerako nire txia beste edifizioa den eta beste edifizioa den klasiak. Hane, eta hain eguneroko betia eukita, bidaiatzeko aprobetxo izan duzu? Bai, bueno, oso okupota bizi gara, baina beti libre dakunetan beti aprobetxeien dugu eskapatxoa joteko. Oin arte, fan izan gara Floridara, Chicago, New York, eta gero kompetizioetatik viajau izan du Illinois, eta holako inguruko estatutara. Eta etxetik urrin egote hori? Hasieran bai izan zen apurtxoa gogorra, ez aurreko urteko lehenengo 3 hilabetiak. Baina, azkenian lagunak zure familia berketan dira, eta baita zue heldutu itxezara, eta bakardade hori gestioneien ikasten duzu orduan. Momentuz oso ondo, baina, ikusiko beste 2 urte honek zela faten dira. Eta zu, oinatira etorteko oiturarik bakotzu? Edo familia edo lagunak fan izan zatzu gara, bisitan? Oingoz ez, baina guztako esaten, beti egiten ez lagunak esaten, etorri misai. Baina, oingoz ez, bai dako doituria fateko urtian 2 aldiz oinatira, Gabonetan 2 astetxo, interna hori jareten doztana. Eta gero beti udan. Udan 3 hilabete, 2 hilabete, eta ero berriz buelta. Eta aurrera begira jarritxan, Bueno, printzipioz 2 urte, falta esat orduan 2 urte horreik hemen ingot. Eta gero ikusiko ez dakote buruan bentsauta, abaitu gunoia ona, Euskal Herria bueltauko nahi zo. Ondiokan denporia dago eta ikusiko. Bizitziak ze aukera muten doztain eta aukera horrein arabera, bat o besti aukeratuko. Oso ondo, eskerrik asko, zure egunerako bete hortan guretako tartetxoa bat itxiatik. Ez, zueri eskerrik asko, Ondo segi. Bai, berdin. Gero arte. Bai.